Zuok ekimena aurkezteko elkartu gara gaur, Amorebieta Etxanoko udalak herritarren parte hartzea sustatzeko eta herritarren ahotsak entzuteko konpromisoan abian jarri duen proiektua. Ekimen hau Arkalas estrategiaren barruan dago eta bere helburu nagusia da Amorebieta Etxanoko gazteak herriaren garapenean eta etengabeko hobekuntzan aktiboki parte hartzea. Hori horrela, azaldu nahi dizuet, ekimen honen helburua dela Zornotzar gazteekin komunikazio eta parte hartze kanal zuzena izatea. Zuok ekimenarekin espazio bat ireki nahi dugu, non 20 eta 28 urte bitarteko gazteek beren kezkak, nahiak eta proposamenak askatasunez adierazi ahal izango dituzten. Amorebieta Etxano bizitzeko leku are hobea izan dadin. Udalean argi dugu, proiektu honek aldaketaren partaide aktibo izatera gonbidatzen nahi ditu udalerriko gazteak. Era berean, beren inguruneari eta etorkizunari eragiten dieten erabakietan eragin zuzena izateko aukera eskaini nahi diegu. Herritarren sektore honen iritziak eta beharrak, gure herriko gazteen iritzi eta beharrak, entzutearen eta baloratzearen garrantzia azpimarratu nahi dugu udaletik. Beren interesak islatzen dituzten eta ongizate osoa lortzen laguntzen duten politikak eta ekintzak aurrera eraman ahal izeteko, Arkalas egiteko. Orain, Koldo Bilbao, kultura, kirola eta herritarren segurtasunerako zinegotziak ekimenaren xehetasun zehatzak emango dizkizue. Zurea da hitza, Koldo. Amorebieta Etxanoko udalak Zornotzar gazteekin batera egin gura dago aurrera eta zuok programa bat dator helburu honekin. Hauek gazteek udalaren prozesuetan parte hartzeko dugun nahiarekin. Gazteak entzunak senti daitezen izan gura dugu, nahi dugu. Hauen ahotsak balio handia duelako eta esateko dutena garrantzitsua delako guretzat, udalarentzat. Gazteak Amorebieta Etxanoko aldaketaren eragile izatea gura dugu. Hori horrela, Amorebieta Etxanoko udala parte hartzeko prest dauden 20 eta 28 urte bitarteko Zornotzar gazteen bilaketa aktiboan ari da. Urteetan zehar gaztentzako hainbat programa egin doguz, baina hau aurrera urratz bat ematea da. Gure ekintza bakoitzaren erdigunean jarri gura doguz gazteak, zuok ekimenaren bidez, zuokin batera. Benetan ordezkatzen zaituzteten eta zuen beharrak eta nahiak asetzen dituzten proiektu, programa eta zerbitzuak eskaintzeko asmotan. Horrela zuokek parte hartze aktiborako bidea irudikatu egiten dau, 5 lan saiotan. Gazteentzako funtsezkoak diren arloak jorratuko duguz, hala nola aisialdia, emantzipazioa, formazioa, enplegua eta gazteek eurek proposatutako hainbat gai. Saio hauek Zelaita zentroan egingo dira, larun batetan, 10:00 ordu batetara bitartean. Ondorengo egunetan, otsailaren 24, martxoaren 16, apirilaren 27, maiatzaren 18 eta ekainaren 15. Eta udalen helburua da saio hauen ostean benetan esarriko diren eta martxan jarriko diren hainbat proiektu haien artean erabaki eta elkarbanatzea. 25 eta 30 gazte arteko talde anitza espero dugu, hauetako hautaketa generoa, adina, bizilekua, kultura jatorri eta ikasketa maila bezalako irizpideen arabera egingo dugu. Eta aurkezten ari garen ekimen honetan aukera izango dute gazteek euren ahotsa plazaratu eta Amorebieta Etxano inklusio bat egiteko. Gainera, aipatu, parte hartzen dutenek, erakutsitako konpromisoa eta parte aktibo hori aitortu gurean, 500 euroko konpentsazioa jasoko dabela, saio bakoitzeko 100 euro. Horregatik, gaurko agerraldian Zornotzako gazteak animatu gura duguz, Amorebieta Etxanoko udalaren izenean. Herri honetan aurrera pauso bat emoteko eta herri hau gaztientzako herririk atraktiboena egiteko. Izena emateko aukera bidagoz. Udal webgunean izena emateak atalean jarri ditugun formularen bidez edo euren datu personalak zuok@amorebieta.eus helbidera jarrita. Eta hau da herrian zehar bidali dugun, etxeetara bidali dugun eskutitza non proiektuaren informazioa helarazi ditu egiten dugun eta gazteak animatu egiten duguzan proiektuan parte hartzera.